Leheno bedatzen nintzen esnatu izpilun, eta kalea juteko, ia ondo jarri, tal. Oain, loitezu, eta ez dakazu horraztu berri. Pelukerik ez dakizu jomerrikan, rapatzea eta kitxot. Ez dakit zer den, baino badakit zer sentitzen den. Izpilun bedatu nintzen, eta ostras, aldaketa. Ez, nien ez burusoia esan dezaket, hile asko daukadala. Nahiko nuken ere melen auki, ez? Nahi 3 urtekin hilea eroizean, ez dakat hilea gorpuz guztin. Nik 25 urte nituela, konturatu nintzen, hilea galtzen asintzala. Soldauzkan, konturatu nintzen, txapelan, hilea pilo bat pehatzezala. Udara ontako gauza bat izan da. Ikusten nuen, izitaitela hileakin burua ikusten, ez? Komplejo sartzen izitaiten beti, eta esan ziten, rapatu ingo geha, eta hobeto sentituko zea. 15 urtekin esan ziaten burusoiltasuna neukala, alopezia, baina emakumeen kasuan adibidez ez da asko ikusten gure soziedadean edo kalean. Nire kasuan adibidez hile asko daukat, orduan nik esango nuke normala dena baino hile gehiago daukat, baina bueno, zer da normala bakoitzarentzako? Dutxa sartzea zan pixka bat kausa, porque hor jutezan parra hile pila bat, eta kontura nintzen, demora gutxian, geldiko nintzela buruzoi. Berri nahiko nuken ere hileauki aukera jarrizkeo. Baina ez dakat, orduan saiatzen naiz, ez bueltak ematen horri. Bizitzan beti ameste dugu ez dakeuna. Baina bestela ez naizen bezalako naiz, eta maite eitenak baki nolako naizten. Zeba, gure kanon edo ez dakit gure aparientziagatik emakumeak beti perfektuak izan behar dugu, itxura hona auki behar dugu, eta autoestimagatik ere asko izkutatu egiten gara. Ni rapatuta zeituen Alderdi Zarrean taberna batean, tipo bat, gaztia zan, eta zakan burua ensaima daba bezala. Zakan hileruzia, baina bueltan, tapatzen. Hori hori amateko, kriston kompleku, berdezu? Mai inguru baten, behar esatezun, bai injertoa behar nahi zula inez. Osa, ikustezala, entrada zezkala, eta behar injertoa ingo zula, eta pastillak behartuko zitula, hila fuertego eukitzeko. Enfrentatu, eta ikusi, zure realidadea zein den, eta limpio. Eta dirua beste gauza bat gastatzea. Nik nire hilearekin egia esateko erlazio pixka bat zaila daukat. Afroa hainbat motatan desberdintzen da, eta nirea da esan dezakegu kakotxen artean okerrena edo kizkur okerrena. Ni beti hile fina euki izan dut. Eta prozesu hortan, jutezea kontuatzen, geota gutxi godakazuela urte pasatzea dela. Lehenago hobean dugu, bintzat, banekin rapatu inbar nintzela. Alisante permanentea egiten dut. Eta horrek azkenean egiten didana da hilea erortzea. Zeure zerbait da, eta hori azkenean hilea galtzea, zeran zamaten du. Pixka bat, reparo ematen du. Hile gutxikin geota oso aukerrago gehatzea. Orduan, nik ez duna nahi forzatu, lau hile eukita deben, hilea mantendukot. Eta gero ikusten zunean, gero eta klareo gehiago daula, hor frekilo aldian da, honen adala, mostia. Bueno, oide launak esateate, oain ematetela hile gehiago dakatela, Luzianek anian baino. Abantailak, ez dakit, ez depilatzea esatea bezala. Nik nera izpa ikusten, eta egizan beti abil bere depilazioekin, baina abantailak, bestela ez, nahiko nuken ere hile auki. Alde batetik ikusi dezaket privilegiatua naizela hilea daukadalako, baino bai sortu dezakedala inbidia puntu bat edo, ez? Denborik ez nuen euki komplexua eukitzeko. Gaur egun nian dauden hile kortek eta hori batzuk, gustatzen ezkit orduan, botatzen da faltan, eukiko banun hilea, ze korte eramango nuen, baina, bueno. Jazto atzea bueltaik, eta gizto lasaitasunen, bale, ez ditut ordu pasatzen hori ispilon aurren adria ondo jartzen, da ez da gize. Kiston karrak endet eta kiston erabak jona izan da.
azkenean desberdina denak beti atentzioa ematen du, ez? Arazoa, ez dakit. Azkenean da jakiten ematea. Playa juten naiz, eta pañuelokin juten naiz, edo peluka juten naiz, ez? Da gehiago, jenden behiratu hoi pasa beharra. Nik nire hilea modu afroan, hau da, askean uzten dudanean, jendeak nahi ez izan dare begiratu egiten du, eta batzuk, gaizke begiratzen dute desberdinak etzaielako gustatzen, ez? Sare sozialak dauke, ikusten dezuna dana perfektua dala, eta daukazuela presio hori zuk ere perfektua izateko. Ondo ikusita da ona da hile eukitzia. Olako raskerak eta modernoik ibiltzea. Eta gau, ja ez bali makazu, ja estereotipo horren kanpo zaude. Batzuk danak ez, baina asko daude, tipo asko daude, hilia, oten dela ispilu horrean, desordenau, ondo jartzen, hile bakoitza, egia esan importantzia hondi ematen dio. Hile politiauki, begi politiauki, hortz politiauki, makillajea, eta koizko zapatak, arropa, nik uste, azkenen gaur egun, dana guztez egu ispilu behar eta ondo ikustea. Baina beste alde batetik ere badaukazu komunidade asko, sare sozialetan, nun laguntasuna aurkitu dezakezuna. Jenden bista, kalian normaltza dago tartzea, mutil bat burusoila izatea. Baina igual behi galdetu bertzaio, benetan ez dion inporta, o bai? Gizona eta emakumean arten berdina ez dela nik uste garbi da, hola. Igual bada gizonezko batzuk burusoildienak, baino ez due ondo ematen. Ni gizonezko bezala, errexago eukiet, rapatzeana. Nik uste zoritxarrez presioa diferentia esango da. Gizarteak indikan emakumeai burusoil ikustia beti seguru arraro betiko diola. Nerea baino jenden jarreragatik ez, esan nahi dut burusoila zela, eta ze. Orain ja barneratuta daukadala, esan dezaket alopeziaren gatik asko ezagutu naiz. 19 urtekin berriz ere izanen, orduan hile ordea jantzi nun, ja hasi nintzen gehien bat, jenden behiratuk, ez dakit ez, ebitatzeatik. Hile ordea jartzea, zu horrela hile ordea jarrita gustorago sentitzen bazara zergatik ez duzu jarriko. Ohituta ez gauden zerbait behiratu dugu. Ez txarrea, ez honea, ez penagatik, ez pozagatik baizik, eta nahi gabe behiratu dugu. Nik pertsonagatik uste alin bat hilei gabe, esan behiratu dugu. Edo ikustezu pañolokin, eta, behiratu duzu, eta ez duzu gaizke behiratzen. Eta nik momentu batzutan pentsatu izan dut, hile ordea jarriko, eta egun honetan, motu honetako hilea jarri nahi detelako, eta gustora sentitzen naizelako. Peluka gaztet, eta pelukakin daukatena da, bat gehiago naizela. Injertuan eta hori informatzeatik handa behiratu nun, bere garaien, baina azken aldin ez. Azken urteoitan ja, manekin, nik nintzatez nu nahi injertoekin. Ja, pixka berandu harrapatu dugu baita ere. Igual, harrapatu bazian, 30 urtekin, igual, gaur egunean jarriko nun, baina gaur egunean, ez da burti pasatzen injerturik egitea. Lehenengo aldiz moztu nunean, jo nintzen, nire kuadrilako baten denda, eta azaldu zen emakume bat, eta karo, esan zidan, nola moztu izan deko, hola, iria. Beti daukat rapatu eta zerotik hasteko ideia hori. Baino rapatuz geho berriz zerotik hasi behar dut. Berriz zerotik jendeak nire hileari buruz esaten duena esatea. Lagun hona azkat eta ondo hartu eta ez diate gusto txarreko bronik ez diatein. Ez bali maga konponbideik, eski aurrein barra ez da besteik. Hilea galtzagatik ez dela mundua bukatuko, esango nioke. Zuk sinistin bazu nolakoa zean, eta ja konfiantza horrekin bali mazaude, kaletik handaola, ja seguro gozentitzen zea, eta ja igual dizu jendiak hola behidatze, uste, hau rapatu inda. Azkenen gomendioa, irrifarratea eta aurre egitea.